hemen, Balda mendian gaude, Markina Xemeingo udalerrian, Bizkaian, eta hemen justo niratzean dagoen estruktura hau, orain, hondakinetan dagoena, hondakin arkeologiko baten itxura daukana, orain justo arkeologikoki ikertzen ari gara. Bunker hau, porlanezko bunker hau, bigarren defentsa lerro baten parte zen. Euskadiko gudarostea hemen inguruan, Markinako sektorearen inguruan antolatzen zen, eta hain oker zeuden posizioak gerran zehar, 1926-1927, ze bigarren defentsa lerro bat planifikatu eta osatu egin zuten. Hemen Balda mendian, bigarren defentsa lerro honen 3 bunker geratzen dira, eta orain justo batean zentratzen ari gara, baina gero ere pixka berago beste bunker hor dago, gainera ja hori osorik da eskabatu egin duguna. Baldan egitenaren induzketa arkeologiko honetan, hasteko berez hasieran egin behar duguna da bunker hauen egoera ezagutu, ze egoeratan dauden gaur egun. Izan ere, Gerra Zibilean, nahiz eta espazio hau etzen bereziki oso gune aktiboa izan guduzlai gisa, bai badakigu etxaia nahiko hurbil zegoela, beraz posible da agian borrokaldiak ematea, baina ziur gaude gerraostean bai egitura hauek suntsituak izan ziren, batez ere barruan daukaten burdina birziklatzeko. Eta horregatik halako itxura daukate, estalkia falta zaie, baina hala ere lurra kendu eta geruzaz joan, historiaren tarta honetan pixkanaka ezagutu dezakegu zer gertatu zen. Eta akaso, Gerra Zibilari buruzko ezagunak diren kapituluak, ala bizipenak berreskuratu. Momentuz, objektuak gutxi batzuk topatu izan ditugu, baina behintzat bai kokatzen hasi gara zer gertatu den hemen azken hamarkadetan eta nola suntsituak izan ziren. Eta esaterako, inkluso baldosa zati batzuk topatu izan ditugu, akaso lurzoru baten parte izango zirenak, inkluso bunkerran lurzoruaren parte, eta imaginatu dezagun ze motatako dekorazio erabiliko zuten gudariek bunker bat dekoratzeko, halako zerbait izan zitekeen, eta inkluso kafetera baten tapa, espino alambrea, izan ere pentsatu behar dugu paisaia honetan espino alambrea jartzen zutela etxaiarekiko ez defendatzeko. Beraz, holako objektu xumeak askotan nahiko interesgarriak izaten dira gerraren bizipen datu ez ezagun hauek berreskuratzearren. Eta gainera, hau ibilbide baten parte izango da, eta horrela, ondare kulturalen maila dagokionez ere errekurso bat izango da.